256 keinu heroikori gorazarre. Sartu zinen Euskal Herriko liburu denda batean. Abiatu zinen euskal poesiaren zailera. Asmo hori buruan zeharkatu behar izan zenuen lokal osoa. Bukaeraraino, azken zokondoraino, eta han, harri eta herri eta tropelekoak hautsa pilatzen zeuden apalategiko azken apaletik, keinu konplizeak hartu, zabaldu, eta azken poemarekin egin zenuen topo. Zeinean aitortzen bainizun, maite zintudala. Zuregatik emaztea eta alaba usteko prest nengoela, baldin eta egiten bazenuen, poema liburu hura erosteko keinu heroikoa. Zeina egin baitzenuen, minutu bakan batzuen buruan. Ebaki puntua. Galdutako bi arimagara arrainontzi batean igeri gabiltzanak. Pink Floyd. Babelgo dorrean gertatutakoa etzunan hainbesterako izan. Hala pentsatu ninan nik elkar ezagutu genuenean. Ik milaka hizkuntza jakin, nik ordea 2 eta libra erdi bat. Eskerrakin komunikazioa gainditu genuen, lastan bidez ebaki puntu bat topatu genuenean. Ez hain arrotza. Bada ari me ikusezin bat, oharkabean, guk bizi izan gabeko geure iraganarekin lotzen gaituena. Hala nola gure arbasoen mintzoarekin, hizkuntza hori arrotz gertatu arren. A.O. bide nabarresan da alabaren bitartez, zorrotz galarazi dit, inizial horien atzean lubakitzen diren izen deiturak, neure irakurle ugariei jakinaraztea. Inizialen aldeko autu horrekin, datu babesa bermatuz, eta aldi berean, bere izena eta ondorioz bere izana partzialki ukatuz. Alboko kalteak. Harira etorriz, A.O. Laratxe edo Alaraix herrian, hobetsitako hizkuntzaren arabera jaio zen, protektoratu espainiarraren garaian. Bere bizitzako urte gehienak, Madrilen, Espainia, eman ditu. Hasierako itsaso mina gainditurik bertan gozo eginda. Aitaren aldetiko aitona, Palentzia hirian, Gaztela Leon, Espainia, munduratu zen. Euskaratik 230 kilometrora. Aitaren aldetiko birraitona, Debakoa, Gipuzkoa, Euskal Herria zuen. Euskaldun petoa. Eta ara non duela 4 hilabete, ustekabean, A.O. Madrilgo, Espainia, bere txeko salan atsegin handiz telebistari begira zegoelarik, sortu zen Laratxe edo Alaraix herriko, hobetsitako hizkuntzaren arabera,
Birbilobaren eta Birraitona Debarraren arteko konexio magikoa, odol lotura. Ari ziren pantailan Espainia errege emeritu delako baten ibilerak zeintzuen berri duela oso gutxi arte ezin baitzitekeen jendaurrean eman, banan eta zehatz-mehatz aletzen, sosak gora, sosak bera, maitaleak gora, maitaleak bera. Eta bapatean sortu zen azken aurreko apaldian aipatu konexioa. A.O.k aparatu katodikoari sorginduta bezala bea, bikaina oskatu zituen, Aitorren hizkuntza zaharrean gertatu zirenez euskaratu behar ez ditudan hitzok. Monarquia kanpora. En el temps dels radiocassets. Audiokaseteen garaian, Hego Euskal Herrian zinten garaian, artisau lana zen kanta bat 11 aldiz entzuteko modua sortzea. Pletina bikoitzean zinta originala eta zinta hutsa Virginia deitzen genion orduan sartu, eta zinta hutsean kanta behin grabatu, birritan, 11 aldiz, eta hala, 11 aldiz entzun, 11 aldiz dantzatu, dantza ezin lotuagoan, supazter txokoan, Maria del Mar Bonet handiaren, Jim doinu gozoaren arrimuan. Tamala, adin eta bizi helburu aldea. Siempre duré en mí alguna cosa allí. Izengoitiak bat. Karel Gilek, Václav Gilek, Jerzy Jakub, eta batez ere Jerzy Horten izengoitietan lubakitutako Jerzy Ohrestein poeta txekiar judua, joan den mendeko 40ko hamarkadan protektoratu alemaniarraren garaian, 22 urte zituela, 22, ambulantzia batek hil zuen azpian harrapaturik. Ez adinak, ez naziek, ez ambulantziek, ez zioten poeta gorenetakoa izatea eragotzi. Jerzy, txekiarrez gain, Mercedes Sosak eta beste bakan batzuok soilik zuzen ahoskatzen dakigun izena. Jurgi edo Gorka euskal ordainak ahoskatzea den errazarekin. Ezin elkar gehiago maitatu. 80 urte eta 11 hilabeteko aldea. Udalerri berean. 2 pelotoi, matxinoz osatua bata, zelula zoruz bestea. Ez zuten elkar ezagutu, ez zieten elkar ezagutzen utzi. Eta, hala ere, ezin elkar gehiago maitatu. Belardien etzanda bata, 1928an, bakarrik. Ohean etanik bestea, 2019an, Belardiko hilotaren bilobez eta birbilobez inguraturik. Kafe esekia bat.
Pragako taberna baten izenak kafe esekia esan nahi du. Antzina, edonork bertan bat hartu eta bi ordain zitzakeen. Halaber, edonork ba al dago hemen kafe esekirik galdetu eta baiezkoan hartzezakeen. Gorroto dut karitatea, baina maite dut kafe esekia. Kafe esekia 2. Kaixo, mendea tira elkarri postalik bidaltzen ez diogula. Eta bada garaia ohitura onak berreskuratzekoa. Abenduan egin nuen Pragarako bidaiakoa da postal hau. Tabernaren izenak kafe esekia esan nahi du. Antzina, edonork bertan bat hartu eta bi ordain zitzakeen. Halaber, edonork ba al dago hemen kafe esekirik galdetu eta baiezkoan hartzezakeen. Gorroto dut karitatea, baina maite dut kafe esekia. Elkarri postalak bidaltzen genizkion garaian, maite zintudan beste edo are gehiago. Amodio morfologikoa. Kaixo bakar bat oihartzun du zitzaidan ziplo, etorkizunerako estrata urratu nahian. Kaixo baino kaixoago. Zenbat eta kaixoago, orduan eta kaixoago. Kaixoz kaixo. Kaixorik kaixoena. Kaixoren kaixoz. Kaixotegi, kaixotasun, kaixomendu, kaixokor. Amodio morfologikoaren diosala. Dena den. Eta agian, denborari eta gravitazioari garaitzeko modu onena da, murruen gainetik pasatzea, aztarnarik utzi gabe, itzalik utzi gabe. Marina Tsvetaeva. Gaitza da 50 urteko adinera iristea, ezbeharrak bata bestearen gainean pilatzen zaizkizunean. Hala pentsatu bide zenuen Marina Tsvetaeva, Elaburga herriskan deserriraturik urkatu omen zinenean. Zaila da, dirudun jaio arren, alaba txikia umezurztegian gose ziltzaizula onartzea. Nekeza da, senarra eta beste alaba, espioiak izatea egotzita torturatu dituztela asimilatzea. Dena den, Marina Tsvetaeva, amodioaren kolore orotarikoak gozatu zenituen. Zure garairako, heroitasun nabarmena. Poesia idatzi zenuen, egokitu zitzaizun denborarako ausardia. Eta poliziek atxilo egin eta galdekatu zintuztenean, zeure poemen itzulpenak irakurri zenizkien erantzun bakar gisa. Gaitza da 50 urteko adinera iristea, ezbeharrak bata bestearen gainean pilatzen zaizkizunean. Baina gaitzagoa da, ezbeharrak gora bera bizitzari eutsi nahi eta Elaburga herriskan deserriraturik suizidioz mozortutako hilketa pairatzea. Gumer bat. Sukaldean zutik gozaltzeak badu abantailaren bat, nahiz eta ohitura hori maiz gaitzetsi didaten.
Gozatzeko modu horretaz damutzear nengoenean, gertatu zen miraria. Tostada eta kafesnea hartzeaz bat, leihotik begiratu eta bizilagun kutxuna ikusi nuen. 85 urte, tripaundi, olentzero, Ines emaztea besotik helduta zeramala, ataritik furgoirako bidaia egunerokoan. Ines beti ere dotorea ibilgailura igo, eta nik so egin nien senarraren begi beti ere maite minduei. Tostada busti zitzaidan, baina estreinakoz ez kafesnera jausita. Gumer, bigarren zatia. Baudelaire leitu dudala egiaztan ezake poema honetan, itsasoetako albatros txori handiak divertimendu hutsez izatzen dituzten marinel gaztei erreferentzia eginez. Dickinsonen eraginpean idazten dudala, txilarren begiak ikusi ditudalako itxurak eginez. Mistralen obra osoa irakurrita daukadala, azuzenak diruditen musuak lerrootara garraiatuz. Baina ez, inondik inora ez, zilegi bekit esatea, sukaldeko leihotik begira nagoelarik sentitu dudala poesia, inoiz poesiarik irakurrik gabeko norbaitengan haragiturik. Gumer 3. Ba omen zen itsaso izeneko ume moko bat, egun batez, arropa esekitzeko pintza batean, amaren izena txukun idatzi, eta ondoan, bihotz bat are txukunago marraztu zuena. Urteak eman ei zituen amak pintza hura ikusi gabe. Harik eta bere gogotik ere aienatu zen arte. Sekula existitu espalitz bezala. Gumer 4. Telefono hotsa. Egunon, Carlos. Igo nire etxera, zerbait daukat eta zuentzat. Esaneko, igo naiz. Eta txintik esan gabe, pintza bat luzatu dit, paper mutur bat oratuta daukana. Etxera jaitsirik, irakurri dut paperak dioena. Hemen bukatzen da Lidia izeneko pintzaren istorioa, zeinak egun batez ekin baitzion, arropa esekitzeko sokatik kalera erorita, mundu zabalean barrena bidaiatzeari, harik eta 10. pisuko bizilagun eskuzabalak aurkitu eta jabeari itzuli dion arte. Hitz gutxiko gizon honesta. Intelektualitatearen talaiatik, Salamankako errektoretzatik, militar fasisten matxinada bere hitz jario joria baliatuz auspotu zuenari, zeukan izena zeukalarik ere, hiriko seme kutxuna eta gainerako lausenguak oro kentzeko ere, duintasuna behar da gero. Ernesto Erkoreka jauna, Bilboko historiako alkate isilena. Aginte makila izan zuen garaizailetan, bere mundu ikuskerarekin bat etzetozenen laguntzaile. Sasoi ilunetan, bere mundu ikuskerarekin bat etzetozen zenbaiten lekukotzek, bere zaratzailearen abarne babestua. Ernesto Erkoreka jauna, joan den mendeko 50 hamarkadan,
91 urte zituela, 91 pistolek Bilboko alkatetza utziarazi izan eta 21 urtera, tranbia batek jota hiltzen. Garrantzitsua da erraz ahoskatzeko moduko izen bat edukitzea. Baina are garrantzitsuagoa honesta izatea. Jakintza. Bigarren liburu hau idazten ari naizela jakin bezain fite, tematu haiz Miren Josune, kosta la kosta, leher edo zaparta, bertan agertzen. Dela laztanen sailean, dela aizkorenean. Ire nahiari oibezala men eginez, eta ire izena euskalduntzeko baldintza negozia ezinpean, poema hau eskaintzen dinat, laztanen sailean prefosta, honako hau esateko. Ni baino amini bat lehenago hilko aizela noizbait eta Donokian agoelarik inskripzio hau zizelkatuko dudala ire hilarrian. Hemen datza Miren Josune, mitiko eta oroiakilea. Intertestualitatea 2. Arestik lehoiak nahi zituen. Orain tximeletak nahi dira. Garaiak aldatu dira bai. Badirudi lehoiak beharko direla berriz. Xavier Amuriza. Erranen dute hau poesia ez dela. Eta nik erranen diet poesia aizkora bat dela. Adierazpena. Poema bat, poetari jo dioten aizkorakada baten berri emaile izan daiteke. Edo poetak hitzaren bidez norbaiti mendekuz jotako aizkorakada baten adierazpide. Edo poetak bere buruari jotako aizkorakada baten aitorpen. Edota poetaren begi edo belarrietara iritsitako munduko aizkorakaden leiho. Halako poemak tartekatuko dira atal honetan, oinazea, neurea edo besterena espal bihurtuz. Izengoitiak 2. Idatzi ginat poema bat pintzari buruz, esan diot. Irakurri egin diot, eta berak barre zantzoka. Ez aldu gogoratzen zer esan nian pintzaren kontu hori gertatu zenean? Idazkera hura, etzela itxasorena, heldu batena baizik. Eta hori gutxi baliz bezala, eta ik ongi dakianez, itxasok sekula ez didala, Lidia izenez deitu. Ama izenez inoiz deitu ez didan gisa, Lili, Lolo edo Nebado izengoitiz baizik. Kafe esekia 3. Hau pai, irakurri diat atzo berrian argitaratu ziaten testua. Zorionak, asko gustatu zaidak. Bainaren esperoan ni. Interesgarria duk hor kontatzen duana. Bainaren esperoan ni. Baina, esan behar diat, ezertaz idatzi aurretik, ondo dokumentatu beharra dagoela, lotxagarri ez geratzeko. Aipatzen duan usadio hori, ez duk soilik Pragako taberna horretakoa, eta areago, ez zuanan sortu, Napolin baizik,
zehaztu gabeko garai batean. Iturburuak ez dituk horretan ados jartzen. 19. mendekoa dela ziotek batzuek. 19. omen duk beste batzuen aburuz. Agian 17. edo erdi arokoa. Eta ik bitxikeria gisa kontatzen duan hori, azken hamarkadan zagok mundu zabalean barreiatua. Eta izena duenak izana duenez, ik txekiratik itzulita kafe sekia deitzen dioan horrek, badik ordaina hainbat hizkuntzatan. Kafe sospeso deitzen zaiok Italian. Suspendi kafe. Herri frankofonoetan. Kafe suspensu. Lusofonoetan. Aufgeschobena Kaffee edo Schwimda Kaffee. Germaniarretan. Kafe pendiente Latinoamerikan eta Espainian. Suspended Coffee herri anglosaxoietan eta planeta osoan. Eta aztura berpizturik, sare sozialen bidez global bihurtzeraino edatua zen, literaturari zortzioagu. Tonino Gerraren ipuin bati, eta Luciano de Crescenzoren liburu bati, hain zuzen ere. Ekintzaileek eta onlineko marketingien adituek, ohitura napolitar hura, negozio bihurtu zitean, domeinuak erosiz, webguneak eta Twitterreko kontuak sortuz. Kordobako Rio Cuarto hiria, udal ordenantza baten bidez, atxiki zitzaion modari. Kafe pendiente, kafe sospeso, Coffee for All film dokumentala, 2015an ekoitzi zian koprodukzio argentinar, italiar, estatu batuar batek, eta 2017an, jakina, Netflixek erosi. Google Mapsen bidez jakin zitekeek non dauden ekimenari lotutako tabernak eta jatetxeak. Oraindik maite alduk, konpai, elkartasun anonimoaren ikurra omen den kafe sekia? Kafe esekia, 4. Europako CoffeeShare webgune guztietan sartu eta apuntatu ditut ekimenari hiri bakoitzean loturiko tabernen izen eta helbideak. Zarpail jantzi eta hasi naiz kontinente edadetuan barrena bidaiatzen, zerrendako taberna bakoitzean galdetzeko, ea kafe sekirik baote daukaten niretzat. Please, do you have a suspended coffee for me? Per favore, c'è un caffè sospeso qui per me. S'il vous plaît, avez-vous un café suspendu pour moi? Eta abar babeldar bat. Taberna guztietako bezeroek, direla hipsterrak, direla mapiak, martetarra banintz legez egin didateso. Taberna guztietako zerbitzariek, ingeles zakarra ahoan eta gorrotoa begietan, ezetz oiukatu didate. Red Crosseko lehiatilan emango dizkidatela, nahi adina suspended coffee. 07ko garaietan idatzitakoa. 07 aurre zenbakia markatzen den guztietan, erdi irekitzen da zirrikitu bat, ez dut ulertzen landiara garamatzana. Han makina bat gerriko saldu dizkigute, on ustean antza besterik ez,
zeren ezbaitigute gerrikook urkamendien self-servicerako baino balio. Eta aitu dira ari komunikatzaileak. Eta eten da solasa. Persiako tapizak eta Beiruteko Granada jaurtigailuak erosten ditudanetik nire auzoko hipermerkatuetan astean behin, arratsero, eskudiru edo arma eskuan sistema baliatuz. Zure keinu faltsuak. Egizu kontu zure keinu faltsuak ligako emaitzak bezain ongi dazaguzkiela munduko basajaun bakartuenak ere. Harridura bidean jarri naute zenbait ezezagunek eta bidezidor lokaztuetan zendu naiz deshidrataturik. Patua diote, alabearra omen, zoria baitaukate erlijioaren parekotzat zientziaren osagarri. Maitasun estalindarra. Urrats berde martzial batek biren ulua du urratzen. Asfaltoa amildu eginda, berde ere, martzial ere baden giza dirraian behera. Hemen eta han, badazpadako amaiera izango duen jolasa irudikatuz. Ez dago ez efektu kontrolaturik. Ustekabeak tenk egiten dio kordelari. Alabearrak zehazkatik bertatik hautsi zuen esku korapilo bat, batera eginiko ulua, urrats berde, martzial batek, han eta hemen orbandua. Lotsa. Lotsa. 5 letra izuaren mugan. Handik betiko tasunerainoko estrata ukitu ere egiten ez dutenak. Ez dugu deusik espero. Ezkaitu zerga erotikoen zamak ikaratzen. Biluza irmo bat susmatu da hitz handioz bakoitzaren gibelean. Esteak ebatzi dizkidate goiz ilargi gabe batean, eta zeure telefono zenbakia segundoro ez markatzearen zioaren azalpena lotsaz haragoko barrutian ebiren daiteke. Gauero bihurtzen naiz orratz. Gau, ero. Gau, ero. Gau, ero. Masokismoa. Zetazko iskanbila nagusitu da munduaz. Loriari gabe bizi dira gihar erdoilduak. Haieneka eman nahi nuke urte pare bat. Erosta sabatikoa, zinkurinezko atxedena. Oinaziaren orbainetan ezarri omen dute faltsukeria ezezagunaren oreigarria. Tankerik gabe. Pasaporterik gabekoarena. Tren zabilzkit preso. Izkimizkitan barrez. Kartoizko elefanteak basamortuan urrupaka, norenak egin duen jakiteke. Auskalo batek dakien baietz ala baietz. Kurloiarenak eta 5 esan zizkidaten, hiri ezezagun horretako harresia lantza eskuan jagoten ari zirenek. Badakizu, pasaporterik ez eta. Semaforori intsumizioa. Gaur ez dut bakarrik egon nahi. Gaur zebrabidetu egin nahi dut, espartinek,
oinetakoek eta renta per capita handidun botek zeharkan azaten bai eta batzuetan takoi konformagaitz psikoanalizagarriek ere. Ni, behin-behineko zebrabide, goletarik gabeko bertute, semafororen aurka naiz borrokatuko antiseptiko desagerkor baiteritzot. Legeak hala behartutako bertute. Erran nahi baita, ez bertute. Ubisunt. Udazkenak galtzadak trabeskatzen ditu, uinen itzulerak eguzkien satorkeriak ostokatuz. Gaur da etortzeko, kreditu txartelak maginatik ateraz, bisoizko berokiaz estalirik, eta jainko parabolikoarengan sinesten du, judizio berriaren aurreko azken jainkoarengan. Ultimatum justifikatua. Eta ustu zait berben lapikoa. Mututasunaren ertzetik dagiot hitz, gaur gutunik ekarri ez diran mezulari berriari. Asaldatzen nauzu besterik ezean, beste norbaiten diosalaz, zein goiou. Ene telegrama ark bai ala ez soia eskatu eta horra hor ahozko tiroketa. Horren beste esplikazio, horren beste ñabardura. Asia daunatzen oskailua. Purrustaka ari zaretenok nik gorroto. 100% ados. Populuaren borondate sakratua. Erratzu zatzaizkit zio zuloan sartuen aizen honi. Lepo egingo nuke, baina noren aurka, zeren alde. Agortu da padura. Leku utzi dio behakoen erasoari mintzoen etxe horratzak. La deritzon birusa. Badago birus bat, mundu zabalean eratuko ez dena, zeren ez baititu Euskal Herritik haragoko mugak gaindituko. Gure artean ari da zabaltzen, gure izaera ari da suntzitzen, gure enda ari da birrintzen, gazta edo ogia balitz bezala. Eta halere, inor ez da arriskua hartu, inor ez da asaldatu. Euskaldun batek ahoa irekitzen duen bakoitzean, kutsatzen ditu ingurukoak. Eta euskaltzain buruak ere ez du gaitz horren kontrako txertorik sortu. Badago birus bat, dela oso larria. Filologiaren onurak. Asma. Hitz bat, bi esan nahi. Asma, asma. Bi hitz, lau esan nahi. Kombinatoriaren legeak, poetikaren hobe beharrez. Sintagmen matxinadak leher egin du derrepente. Naita ez batu dira sorkariak eta gaixotasunak. Odola, odola, odola. Morfemen itxasolik itxa. Ahoa josi diogu elkarri, hildakoen hautsetik iez. Ginkasak dena sendatzen du. Zenbat ikono eraitsi diren, zenbat gorputz bihurtu diren gorpu beste ikono batzuen izenean.
zenbat tenplu eraiki diren beste tenplu baten barnean, matrioskak balira bezala. Katxi bat jinkaz edan behar dut orain. Urrup, ikono, sarraski eta triskantzarik gabeko errealitate bat irudikatuko badut. Eta bihar badakizu. Ikonoklastaren ajea. Elipsiaren mugak. Eskaintza. A.A.hori desadostasunez. Joseba Sarrionandiari maileguagatik. Enaiz bumburi. Zu eta ni maskara beti. Lenguaiak beti jakintxu dituen bertute handienetakoa dugu elipsia. Baina neurrizkoa, argia, murriztapen jakin batzuei egokitua, laburtasun edota errima efektu hutsaren aitzakian bedeinka ezin daitekeena. Zu eta ni maskara gara beti. Onats elipsiaren murriztapenekin bat datorren sakoneko egitura, eta hortaz, azaleko egituraren interpretazio posible bakarra, zeina espaitzen pretenditzen bidezena. Zu eta ni maskara gara beti. Esloganaren egileak nahi izan gabe ere, publizitatea eta poesia gurutzatu diren leku miresgarria. Gutxieste mailak. Pentsamendu bakarraren etsaioi zilegi zaigu desadostasuna adieraztea eta obligazio onartzea. Ez ordea, norekin ere bat ez paikatoz, ari izena eta ondorioz izana ere ukatzea. Perfektua enaizenez, baina ez erabat imperfektua, inizialez eta letra xez aipatu dut berori aurreko poemaren eskaintzetan. Besteren izenaren eta ondorioz, izanaren ukazio ez erabatekoa. Nor bai, nor ez. Pontifikatzen du poetak Parnasoko pulpitutik. Ez da nahikoa lerroak haustea, poema on bat egiteko. Edo agian, ez da nahikoa lerroak haustea, poema on bat egiteko. Eta abar kombinatorio bat. Eta Neronek, apalapalik erregutzen diot, poeta agiria opari diezadala abuztuaren 20an. Ama nita zerditu zen egunaren urtemuga horretan utz diezadala Mexico United States Barrier hori zeharkatzen. Ez ditzala poliziak eta soldaduak bidal Rio Bravora, Sonora eta Chihuahuako basamortuetara, Colorado ibaira edo California behereko iparraldera, ni errukirik gabe tirokatzera. Parnasoan poeta igeltzero gisa lan egitea beste asmorik ez darabilt, beren burua poetatzat daukaten hitz metatzaile horiek, barrier hori gaindi ez dezaten.
bi kolore baino ez. Papa, jo vull ser torero. Papa, jo vull matar toros. Papa, jo vull saltar els suedos. Ai, papa, jo vull ser torero. Albert Pla. Inbidia diet Euskal Herriko euskal idazleei. Izan ere, artefaktu katodikoak elkarrizketatzen dituenean argitaratu zaien azken liburua Izpide, salbuespenak salbuespen, atzealdean itsasoa izaten dute dekoratu gisa, kantauri arroa, kresalaren kokalekua, edo mendia, euskal mendi musker eta sorgintzaileren bat, Garoako aloinaren tankerakoa. Euskal idazle madrildar naizen honi ordea, elkarrizketarako agertoki transgresorea, adjektiboa ez da nirea, proposatu zidaten. Iruñeko zezen plaza. Ez itsaso, ez mendi, baina eskerrak Euskal Herrian kokatua, eta ez Pozo Blankon, edo Rondan. Eskertzen die detailea. Tira, pentsatzen jarrita, ez diet eskertzen, ez dago eta zer eskerturik. Zeren saioa ez baita inoiz Euskal Herritik kanpo egiten. Grabazioaren eguneko gauean, Iruñeko Zaldiko Maldiko Kultura Elkartean bi lagun jakintsurekin berriketa eta edanaldi atseginean ari nintzelarik, hara non haietako batek zezen plazaren erdian ageri nintzeneko bi argazki erakutsi zizkidan, txio batean argitaratu berriak. Egun gutxiren buruan, idatzi nion aurkezleari, mesedez, favorez eta arren errugutuz, saioaren zati nagusian nire atzean ikusten ziren barrerako kolore gorri horiak atzeman ez zitezela postprodukzio trikimailuren baten bidez. Hala nola, kolore aniztasuna zuri beltzera murriztuz. Lasai egon nintekela erantzun zidan. Zure atzean ikusten dena, ez da bandera bat, baizik eta bi kolore. Estatuko erkidego batzuek ere, euren banderetan erabiltzen dituztenak. Orain, urte eta erdi igarota, sumindura arindurik, denboraren joanak ematen duen hausnar aukera baliatuz, harritzen nau nola, Espainiar peto-petoa izaki, ez zidaten eskatu, monteraz, kapotez eta traje diztiratxuz agernendila plazan, nola eninduten zezen baten aurrean jarri, euskal literaturaren zaleei erakuts niezaien, txikuelinak, bularpaseak, manoletinak eta igel saltoak, nire espezialitatea egiteko dudan doaina. Eskertzen diet detailea. Bonus track. Kafe zentzuz betea. Kafe bat aurrean duzula eserita egoteak, zentzua izan dezake. Erraza da. Nahikoa da, ekimenari atxikiriko kafetegi atsegin batean sartu, eta te, kafe edo beste edari edo jaki batekin batera,
zentzu bat eskatzea 15 koroa txekiarreko prezioan. Zentzu bat ordaintzen duzun aldiro, elkartasun keinu konplize bat egingo duzu. Green Doorseko kafetegietan lanean trebatzen diren gaixo mentalei laguntzera bideratuko dira 15 koroa horiek. Esker ongisa, kafe zentzuz betearen pegatina bat oparituko dizugu. Urrun aldituzu ekimen honetako kafetegiak? Ez zara kafezalea? Ez du axolarik, zeure etxeko erosotasunetik ere lagun diezaiokezu eta proiektuari. Klik.